beraz, Lazkamendin garaie, zorionak, garaipe polita, taldekide batekin sortuta, pozik, ez? Bai, egia esan amaiera oso egokia zen guretzat, ez, batez ere niretzat, eta bai, oso polita helmugara heltzea uneirekin batera, ja bigarren lasterketa ez taldekideren bat bikotek altzen garela eta benetan oso polita. Laugarren urteko txirrendularia zea, baina badirudi lehenengo urtekoa zehala, lehenengo urtea errepidean egiten nahi zehalako, baina arteziko gozean eta mendi bizikletan ibilitakoa, zer modu sentsazioak? Bai, zu esan duzun bezala orain arte ziklokrosean eta mendiko bizikletarekin ibili naiz, ez? Lehenengo urtea da errepideko talde batean nabilela eta egia esan oso pozik, ez? Asko laguntzen ari didate, asko ikasten ari naiz, egunero gehiago, eta bueno, orain arte nahiko ondo ibili gara, ez? Naiz eta hainbat lasterketan sorterik ez izan, eta hori, orain helburua egunero ikastea da, egunero pizka bat aurrerago egotea eta oso pozik taldean. Taldeak garaipenen erritmoan hartu du. Bai, beste egunean unaik, gaur biok batera heldu gara, hori, oso pozik. Eskerrik asko, zorionak. Zuei.